Ah. C'est pour ça qu'on était seuls. À gauche. Filtre. Arratsaldeon guziei, hasi baino lehenik eta behin eskerrak eman nahi genizkioke gure taldearekin, endeabiltzen taldearekin lan egin duten guztiei, urbiletik ala urgunagotik, baina mi esker guziei, eta mi esker ere noski lehen itzulian guretzat bozkatu duten pertsona guziei. Zuei esker, emaitza aski polita lortu dugu, eta orduan gaur eskerrak emaiten dizkizuegu. Gau hontan hor gira zuen galderei erantzuteko, orduan hemen nire inguruan badugu Claire Le Gardinier, Xabier Manterola, Itziar Varela, Iker Elizalde, Isa Egiazabal eskutatzen den atzean, Céline Cotina, Paulo Arcelo Zaramendi eta Xabi Martiarenat Garrat. Orduan, zuen galderekin hasi baino lehen, berriz aipatu nahi dugu egin den akordioa Kotie Zenarrok eramaiten duen Hendaia zuekin taldearekin. Orduan, akordioa baino lehen, gure Hendaia biltzenen filosofia orokoja adostua izan da, gure lau erronkak sozial eta sozietalak, ekologikoa, demokratikoa, linguistikoa eta kulturala bat egiten dute gaur egungo programa berritu horrekin. Eta horren barnean guk eraman nahi genituzke hainbat proiektu adostuak izan dira. Lehen proiektu bezala aipatzen aldugu PLU-aren modifikazio simplifikatua. Honi esker etxebizitza soziala gehiago izanen ditugu Hendaia herrian. Orokorrean 50% emendatzen aldugu kopuru hori eta proiektu berezietan, AOP deitzen diren proiektu horietan, gehiago emendatuko da ere, 50% alokatzeko almenean eta 20% erosteko bai real eta solideren bitartez. Bigarren proiektu bat eramaiten alduguna batuz Hendaia zuekin taldearekin, izango da lurralde elikatze proiektuarena, garatuko dena, jadanik lehoan dena lanekoren bitartez, eta guk garatuko duguna gauzatu arte. Baita ere baratze familiaren emendatzea. Hirugarren proiektu bezala eramaten ahalko duguna, hori noski esaten dut, aukeratuak balin bagira, eta bozka gure alde ateratzen bada igande hontan. Hirugarren proiektu hori orduan mobilitate mugikortasunaren inguruko plan ezberdinak dira, oinezko eta bizikleta plana deitzen dena, eta horrekin hasteko gure hiria 30 kilometro orduko herria izendatzearekin pasatzen da. Laugarren proiektua edo laugarren filosofia orokorra guretzat ez baita puntxu bat programan da euskararen inguruko gaia.
Euskara guretzat transversala den hizkuntza da, gu batzen gaituena eta bere leku osoa hartu behar duena gure hirian. Hortarako behar dugu politika ausarta bat ukan eta proiektu guztietan sartu, arlo ezberdin guztiak hunkitzen dituelako. Badugu ere bai eramaiteko portuaren inguruko proiektua, eremu hori ekonomikoa dena garatu nahi dugu, hortarako beharko dugu berriz elkartu han lan egiten eta erabiltzaileak, han lan egiten dutenak eta erabiltzaileak batu behar ditugu, haiekin antolakuntza berri bat pentsatzeko eta neurriak hartzeko, hori dena enpleguaren ere bai sustengatzeko eta enplegu berriak sortzeko. Eta nola ez ere, indartu gure politika diskriminazioen aurka, emazten bortizkeriaren aurkako borrokan, baita ere elbarritasunaren gaia, gure gain hartuko duguna, 100% inklusiboa diren lurraldeekin bat egiteko, eta eginez, barkatu. Horra, donc, hauek dira orokorrean adostu ditugun proiektuak endaiazuekin taldearekin. Eta haiek dira guk eraman nahi ditugunak eta bururatu nahi ditugunak. Orduan, galderei erantzungo diegu orain, galdera batzuk baditugu jadanik eta beste batzuk etorriko dira zuek eginen dituzuelarik ari gira behatzen interneten gertatzen dena. Eta izan ere, 7 goiti lehen saioa izan dugu, hori frantsesez pasatu da, eta hor hainbat galdera pausatu dizkigute, eta berba hoiekin hasten halko gara. Letiziari galdetzen diote, nola erabaki da bigarren itzuliko zerrendaren ordena? Orduan, bai, galdera hori asko entzun da, nola erabaki izan da, jadanik irakurria izan dugu ere bai inposatua izan zaigula, ez da bat ere inposatua izan den zerbait, guri proposatuak izan zaizkigun zenbaki batzuk, ordena zerrendan, zenbaki horiek definitzen duten gauza bakarra da hautagaiaren generoa, emazte edo gizon zenbaki pare edo bakoitzia bada. Eta gogoan atxiki behar da, ere bai, elkargora joaiten diren hautagaiak agertzen dira lehenago zerrendan, goiko zenbakietan, eta horrela sortu dugu zerrendaren ordena, elkargoa kontutan hartuz. Irakurria izan dugu gure postua iristen zela 12. lekuan eta akats bat bazela hortan, akatsa da ez ikustea 4. eta 7. endaia biltzeneko kideak direla ere bai, eta horiek dituzte karguak hartuko eta joango bajatu elkargora. Horrela definitu da zerrendaren ordena. Ardurak aipatzen dituzue, baina ez ote da harrigarria ardurari gabeko kontseilari izatea, edota hautatua izateko parada ematen ez duen postuan izatea? Galdera horretan, pixkat mespresua ere sentitzen da, kontseilari ahunta, zakit sobera zer esan nahi den horrekin, kontseilaru guztiek zerbaiteek hartzen dute, postu banaketan guretzat aski argi zen hastapenetik, ikuspegi orokorra izan dut beti gai ezberdin guztietan, eta postuak, aukeratuak eta izendatuak izan dira taldean, ez da erabaki pertsonala izan, ez da inposatua izan, talde lanetan aritu gira duela urte bat baino gehiago, eta orduan norberak bere kompetentzian arabera hartu ditu bere ardurak eta denen artean aukeratu ditugu postu horiek.
Pixka, zentzu berean egindako beste galdera bat. Etzen koherenteagoa bakarrik aurkeztea bigarren itzulian? Hori posibilitate bat zen, hastapenetik aipatu genuen posibilitate bat. Egia da lehen itzulian, hastapenean esan dutan bezala, emaitza aski polita atera genuela, 18%, gure emaitza emendatu da, hemendik duela 6 urte baino emaitza handiagoa izan da. Baina emaitza horrekin bagenekien ere bai mantentzen baginen, mantenduko ginela oposizioan izaiteko. Ordan noski oposizioa behar dela kontseilu batean, udal kontseilu batean, baina badakigu ere bai, hortan ardurak galtzen direla eta proiektuak zailki eramaiten aldirela, eta guk nahi genuena, nahi duguna gaur egun da gure proiektuen eramaitera eta gauzatzera. Orduan, mantentzearena noski posible zela, aipatua izan da gure biltzar nagusian, dudarik gabe, baina gure erabakia ere izan zen emaitzen arabera negoziaketetan parte hartzea, hori egin genuen, negoziaketetan parte hartu dugu, gure proiektua onartua izan da bere osotasunean, orduan hortik goiti erakusten digu ere bai proiektu horien eramaiteko baliabideak baditugula. Eta bestalde, funtzionamenduaren aldetik ere bai, adostu gira, endaiazuekin taldearekin, eta orduan erabaki dugu, endaia biltzenentzat eta proiektuentzat batez ere egokiena zela alientzia batean sartzea eta ez mantentzea. Hau izan da biltzar nagusian hartua izan den erabakia eta zenbaki handi batek aukeratu du alientziaren. Ondoko galderak ukitu ironikoa ere badu, ze erraten digutenez, bai, anitz historio, baina akordioa etzen jadaneko etxia lehen itzulia baino lehen? Ez, hori ere entzuna dugu. Pentsatzen dut ere hori esatea eta hori pentsatzea mespretsua dela gure taldearentzat. Lan argi-garria egin dugu urte terdi batez, urte bat terdiz jendearen gana joan gira elkarteak hurbildu ditugu, lan taldeetan antolatu gira, proiektu edera, zehatza, sakona landu dugu, orduan ez gu lehen itzulian joan garelarik joan gira udaletxea irabaztera, onartzen dugu, hala da, horregatik aurkezten gira ez. Eta, mehastapenetik aipatu genuen, bazela aukera, ikusten zela taldean aukera beste taldeekin negoziatzeko, eta hori da egin duguna. Honek zen lehen itzulia baino lehen baldintzatua bat ere, lehen itzuliaren emaitzaren araberakoa izan da, eta batez ere akordio programatikoaren araberakoa. Pausatu diguten beste galdera batek aipamena egiten dio kanpainari, erraten dutenez edo galde egiten dutenez, kotxe zenarroren zerrendarekin hitzarmena lortu duzue, baina iduri du kanpaina zuen aldetik egiten ari zaretela. Zergatik? Bai, kanpaina bat egiten ari gira, beste guztiak bezala. Kanpaina bat egiten ari gira gure aldetik, bai, gure proiektuak aurkezten ditugulako, sartzen garelako ekipatik hautagai asko, eta hautagaien atzean, ez gira bakarrik pertsonak eta zenbaki bat, badira proiektuak. Eta proiektu horiek, endaiarrei azaldu behar dizkiegu. Uste dugu hautagai izaitea ez da bakarrik
honorifikoa, izan behar da eta da ardura bat, eta lehen ardura da jendearekin komunikatzea eta gure proiektuen azaltzea. Zuen ahotsa eta zuen autu askatasuna atxiki nahi dituzue, hori diote, eta galdera orain heldu da. Ez ote da hori kontrajarria aliantzarekin berarekin? Bai, justuki uste dugu eta uste dut erakutsiko dugula, erakutsia izan dela 6 urtez ere bai, Hendaia Biltzenak beti izan du aukera bere ahotsa eramaiteko udal kontseiluetan, eta hala segituko du. Honek ere erakusten du pluralitate bat demokrazia mailan beharrezkoa den itxura hori. Ez du bi egiten aliantziarekin, bat egiten du, hau zen justuki akordioan ginituen baldintzetan zen funtzionamenduaren baldintza, eta hortan sartzen zen, Hendaia Biltzen taldeak, sartzen zela talde bat bezala, lan talde bat gira, asko gira lanean, lan taldeak antolatuak dira, lan egin dugu, lan egiten ari gira, eta lan egiten segituko dugu. Orduan, gure boza izaitea, aski ajunta eta naturala iduritzen zaigu. Eta demokraziarentzat, pluralitatearen itxura ona. Eta ondoko galdera hildo beretik doa, baina talde autonomoa azizte herriko kontseiluan? Orduan, herriko kontseilua nola ibiltzen den jakin behar da, bulego txiki bat, udal bulego bat biltzen da, hortan auzapeza eta auzapez ordeak. Orduan, Hendaia Biltzen bezala 2 auzapez orde izanen ditugu, beti irabazten badugu noski hauteskundeetan. Orduan, hortan parte hartuko dute maila gorenean, ez dakitola esan behar den, baina erabakitze esparru hortan, eta noski guk segituko dugu gure ekipa osoarekin lan egiten, eta lehen aipatutan bezala funtzionamenduari dagokionez, Kotzie Zenarrok eta bere taldeak utzi digute, onartu digute adierazpen askatasuna, eta honek emaiten digu autonomia forma bat. Ez gira sartuak hor ere bakarrik adierazpen askatasuna erabiltzeko gogoarekin, hor gira gure proiektuen garatzeko, baina badakigu, egun batez gertatzen bada, proiektu batean edo puntu batean desadostasun bat baldin badugu talde bezala, hori adierazten ahalko dugula udal kontseiluan. Ondoko galdera zuzenekua da. Zergatik hautatu duzue Kotzie Zenarro eta ez Pascal Destruyot? Justuki, funtzionamenduarengatik parte handi batean, programari dagokionez Pascal Destruyok bere taldea, gutxienez Pascal Destruyorekin hitz egin genuen eta bere 2 zerrendakideekin, adostua zen programaren aldetik jaia dena, bazuten zalantza bat erreferendumaren inguruan, baina gure programa osoa ere bai onartua zen, ongi ikusia zen, eta funtzionamenduari dagokionez, hor bai, ezberdintasun handia bazen, ez zuten ikusten, aliantzia batean sartzen baginen, ez zuten ikusten gehiago gure taldea talde bat bezala, fusioa egin behar genuen haien taldearekin, eta orduan adierazpen askatasun hori desagertzen zen. Hori zen gure taldearentzat onartezina edo muga bat aliantzia hori gauzatzeko edo ez. Gure biltzar nagusian denbora hartu dugu eta bakoitzak sentitzen zuena esan du,
bi orduko eztabaida izan da, eta bi orduko eztabaida honen ondotik bozka egin dugu, orduan mantentzearena, edo alientzia egitea Kotxe Senajoren taldearekin, edo alientzia egitea Pascal Desruoren taldearekin, eta orduan emaitzak erakutsi du argiki Kotxe Senajorekin ikusten zela alientzia honen gauzatzea. Eta bide batez, nolako bilanoa egiten duzue Ezenarro jaunaren 2014-2020ko kargualdiari buruz? Hortan hitzartuko dute behar 2014an akordio honen partaide edo hautetsi izan direnak. Ezakit kartuko du hitza. Bai, beraz, 2014ko herriko hauteskundeak iragarri zirelarik, bagenituen gure akordioa bi partetan eraiki ginuen. Lehen partea Ipar Euskal Herriari eta Euskal Herriari lotua zen, hor bi puntu baziren. Lehena instituzionalizazio bidean urratsak emaitearena eta horren alde egotea. Hori islatu zen Euskal Elkargoa sortzeko momentuan, dakizuen bezala herriko etxe bozkatu ginuen, eta endaian hau batez onartu zen Euskal Elkargoa sortzearena, Euskal Hirigune Elkargoa sortzearena. Eta bigarren puntua horretan lotua zen poliki-poliki eraikitzen ari zen bake prozesuari hauspoa ematea eta aldekotasuna emaitea. Horretan ere, bai herriko etxearen baitan, herriko kontseiluan hainbat deliberazio onartu dira aho batez. Kotxe Zenarro bera auzapez gisa, elkargoko lehendakari orde gisa parte hartu izan du Pariseekin egon den delegazioan. Eta berrikitan, hola jendeari burua freskatzeko edo fresko izaiteko buruetan, David Pla, endaiarraren kasua izan ginuen, nun hemen bizitzeko debekua ezarri dioten, eta horri buruz, Endaiako herriko etxea mozio bat onartu zuen hau batez, eta baita ere mobilizazio batetarat deitu. Ez bakarrik, ez zen Endaiako herriko etxearen deialdi soila, baina hor egontzen mobilizazioari dei egin zen. Eta bigarren partea Endaiari lotua zen, hor bi puntu bat ziren, bat Endaian aktibitate eta enpleguarentzat sustengu zentro baten sortzea, gaur egun laneko gisa ezaguna dena, hiru norabide nagusi duena, bat proiektu ekintzaileen laguntzea, eien proiektua gauzatzen, eien aktivitatea sortzen. Esaterako pasaden urtean 60 bat lagunei jarrera egin zaie eta eien aktivitatea sortzen lagundu. Sortu da ere bai lan partekaturako gune bat. Horretan 12 lagun ari dira momentu honetan eta ikusirik ze eremua den jadanik gainditua da. Barko dugu pentsatu nola handitu. Eta gero bigarren norabidea lurraldeko proiektu kolektiboen laguntzea, batzuk gauzatuak dira edo martxan dira, Endaiakop, Ziklarte, Borderline Fabrika, gaur bere biltzar nagusia zuena. Eta baita ere gogoan dut portuko eremuan plantan eman ginuen lantaldea, justuki portuaren geroari buruz gogoetatzeko, ez soilik geroari buruz pentsatzeko, baina baita ere momentu horretan zeuden hainbat arazoei aurre egiteko eta herriko etxea eta horko profesional eta erabiltzaileen artean ere zubi baten jartzeko. Eta hirugarrena da tokiko enpresak laguntzea, bereziki enpresa industria mailan nahi direnak, ofizialeak, eta horretan
ezagunena den neurria edo ekitaldia da enpleguaren foroa, azken 2 urtetan iragandena, hainbat lagun bildu duena, eta bestalde hainbat mugaz gaineko proiektuak eraman ditugu, bai ekonomia sozialaren eskola baten sorrerako proiektua, translanekin, albideratzeko mugikortasun gehiago mugaz gaineko enplegua sustatzeko, edo muga deusestatu eta alde batetik bestera enplegua eta aktibitatea sustatzeko elkarrekin, eta hainbat proiektu, lurralde elikagai proiektua ere bai lantzen ari da lanekoren partetik. Eta bigarrena zen ikastolari nolabaiteko aterabide baten emaitea. Oroitarazi behar da, 2008-2014 legealdian proiektu bat plantan ezarri zen, Masitenia bezala ezaguna izan zena, hori ere sustengatu egin genuen, ez eta oposizioan ginen garai hortan. Proiektu hori zen gauzatu, hainbat arrazoin direla medio, eta 2014 iritsi ginenean, hor bazen prefetaren dekretu bat, ez zuena gehiago, edo berresten zuela, ez zintzela eraikin berririk egin ikastolentzat, ez bakarrik endaian, Ipar Euskal Herri osoan. Eta orduan, hor adostu ginuen proiekturik onena eta egingarriena aski fite erantzuteko ikastolaren beharrari, zela gaur egun hiri barnean eraiki den proiektua, eta proiektu horretan, lehen aldiz, Ipar Euskal Herrian, berreraikinean, 3 ereduak ordezkatuak dira. Eredu, esango nuke, frantsesa elebakarra, eredu elebiduna, frantsesa eta euskara, eta eredu murgiltze eredua, sehaska eta ikastolek eramaten dutena. Horiek ziren 4 puntu nagusi eta etzen besterik. Horiek ziren guretzat negozia ezinak zirenak, gero bazien beste puntu batzuk guretzat importanteak zirenak, ez direnak gauzatu, baina ez ziren sartu akordio horretan. Gutxi asko momentu horreta erabaki hori hartu genuen, lehen aldia zen ere akordio batetara iristen ginela, gehiengo batean sartzen ginela, eta hortarik nik uste dut ikasi egin dugu, hainitz, gaur egun hartu ditugun hainbat erabaki, izan dugun esperientzia hortatik hartu ditugu, batzuentzat harrigarri, beste batzuentzat aski normalak, eta lehen Letiziak aipatu duen moduan, gu ez gira hemen postu bat atxikitzeko, ez norberarentzat, baina ez da denboran ere ez, gure asmoa da proiektu bat, aintzina eramatea, Hendaia eta Hendaiarrentzat. Ondoko galderak jakin nahi du nork hartuko duen parte udal bulegoan, osatuko den udal bulego berrian. Lehen aipatutan bezala bi hauzapez orde izanen dira. Hor ditugunak izendatuak Claire Le Gardinier eta Céline Cotina izango dira. Izenak nahi baziren, izen horiek dira. Eta hori jakinik nik uste dut ondoko galdera zuzenian Zelini pausatuko diogula, eta egiten digute galde Molerez proiektuari buruz. Zer duzu? Errateko. Ados, Molerez Hendaia zuekin pasatu dugun akordioaren barne sartzen den puntsu bat da. Laborantza eremuan izendatua izango da mandatuan. Galdera hau landua izango da lurralde elikagai proiektuan. Eta hortaz, gehitu nahi nukean ere,
Molegezen sailkatze aldaketa honek ez dela pasatzen modifikazio simplifikatu baten bitartez. Modifikazio simplifikatu batekin arautegia aldatzen alda eta ez zonaldea edo. Zonalde aldaketa ez da modifikazio simplifikatu baten bitartez egiten al. Prozedura honek denbora gehiago hartuko du, hori argi dugu eta gure akordioan izenpetu duguna edo adostu duguna da legealdi horretan 2026 baino lehen egingo dela Molegezen sailkatze berri hori. Laborantzaren esparrutik ekonomian segituko dugu eta portuari buruz galde egiten digute. Zuzenean, portua berrantolatzeak enplegua garatzea ekarriko ote du? Dut hortan, Xabik emanen digula erantzuna. Noski bai, hori da asmoa beti, tresna publiko oso nagitugu gaur egun eta ideia da arnasa berritze ematea, itxasuntzi gehiago eramatea eta joan diren ofizioak berritz ekartzea Hendaiako portura. Gaur egun lehen portua handia zen, gaur pixka txikiagoa eta horrekin lan asko joan dira. Gaur egun bada eskatzen da ofizio asko eta asmoa da ofizio horiek erakartzea berritzeren Hendaiako portura. Ederki, eta bada beste galdera bat, azken aldian, pilpilian ibili den gai bati buruz lotua edo, aipatzen zaigu, uste ote dugun, Hendaiak polizia municipal, edo Hendaiako polizia municipalak kide gehiago behar ote dituen. Eta auzapezaren erranaldi bat gogora ekartzen digute, edo ekartzen du, prebentzioaren alorrean ari garela lanean. Beraz hor, Letiziak zuen, bai, polizia municipalaren atzean zer jartzen dugun oso importantea da, prebentzioarena beharrezkoa da, noski. Gero, polizia municipaliari misioak emaiten zaizkio, hau politika baten ondorioa da, orduan ikusi behar da zer eskatzen diogun polizia honi. Prebentzioa baldin bada oso ongi, behar beharrezkoa sentitzen dugu eta badakigu gertatu diren azken istiluak hiri barnean badutela ere bai zer ikusia prekaritatearekin. Orduan guk pentsatzen dugu alde batetik polizia municipalak bere lan bat eramango duela prebentzio mailan, baina beste politika bat garatu behar dela, politika sozial bat, prekaritatearen aurka egiteko, eta pertsona horiek, hor aipatzen dira etxerik gabeko pertsona horiek, laguntza bat ekartzeko, laguntza bat ez bakarrik puntuala, laguntza iraunkor bat akompainatzea eta elkarbizitzarako aterabideak atsemaiteko. Eta politika guztiak lotu behar ditugu aterabide iraunkorrak atseman nahi baditugu. Eta oroitarazten dizuegu, laibean zure galderak pausatzen alditu zuela eta baita zuen komentarioak ere. Hemen zuzenian ari gare, beraz zuek helarazten dizki zuen galdera guzti erantzuten entxeatuko gare, bederen. Badugu bertze bat horizontaltasunari buruz eta galde egiten dizkigute adibideak, jakiteko gure proiektuak herrian garatzeko tenorean nola aplikatuko dugun horizontaltasun hori, nola segurtatuko dugun herritarren parte hartzea eta nola arituko garen haiekin elkarlanean. Uste dut horri erantzuteko bigarren Xabier dugula hemen. Bai, orduan, eronkar demokratikoa gure lelo bat da. Hola funtzionatzen gira Hendaia biltzenen betidanik,
lantaldeekin, gure programak antolatzeko egin ditugu atezatez galdetegia, jendek ikusi mintzatu. Orduan, guretzat bizik importantean da funtzionatzea hola errikotxean. Eta orduan, erriko proiektu eraikitzeko koeraikuntza baliatuko dugu. Eta esenploak emaiteko baditugu herri ekimeneko referenduman, martxan eman behar da. Herritar proiektuak sortzen lagundu, auzo batean edo zoin herriko proiektua lagunduko ditugu. Iadanik egin dugun bezala. Batzorde extramunicipalak martxan eman, autetxia bagira, guk ez dugu erabakiko bakarrik zer egin behar den eta nor eta nun, bilduko ditugu elkarteak, erreferenteak, burasoak, aitatxi, amatxi, gazte, zahar, jendekin eraikiko ditugu proiektuak. Eta ere gaikako kontseiluak. Adibide bat hartzekotan, nahi badugu herri eunetik inklusibo izaitea, ez dugu guk ikatuko. Bilduko gira arduratzen dakitenekin. Zenta nik ez naiz, bat beste gehiago bat naiz. Eta hola funtzionatu dugu ere, adibide bat emaiteko, emazen sustengatzeko edo violentzien kontra lan egiteko. Eta hori txerrek esan du zerbait hori buruz. Bai, justuki emazten indarkerien aurkako borroka horretan egin genuen lehenengo gauza edo lehenengoa izan zen jendea deitu. Lantalde bat sortu eta lantalde horretan parte hartu zuten edo parte hartu duten orain arte dira adituak. Seguntasen mailan ari garen hitz egiten, batzuk edo besteak esan eta hori da gure funtzionamendua edo horrela funtzionatu nahi dugu. Xabirrek esan duen bezala alde batetikan lantzen justuki batzorde extramunicipalak, baina baitarik gaika direnean. Orduan gai bat tratatu behar bada eta baldin bada ez dakite bortizkeria eskoletan, demagun, esateagatik, orduan dituko dugu adituak diren pertsonak zentzu horretan. Eta horrekin zer esan nahi dugu, adituak bilatu behar dirala, jendearen iritziak eta jendearen esperientziak hartu behar dirala baita ere, eta denon artean lortuko dugu aurrera juten, lortzen badegu, karo, igandean pasatzea. Eta zuen esanak osatzeko ere bai, Xabierrak aipatzen zituelarik proiektu zehatzak, bada proiektu bat, beha pixka bat bideratua dena, edo gutxienez hortan lana eraman duguna, bizikleta planaren inguruan, zelin ados izango da nerekin. Jadanik lan transversal hori martxan da, elkarte ezberdinekin kontaktuetan eta lanean ari gira, eta helburua da auzoka ikustea ze adaptazio, ze neurri hartzen hartu behar diren erabiltzaileen arabera. Erabiltzaileek badakitelako zer behar den, hor zehazki zen bizikleta plana aipatzeko. Hortan adibidez, ja martxan da gure transversalitatea. Hori gehitu nahi nuen, mugikortasuna aipatu nahi nuen. Baina galdera bat badut hemen zuzenean, nola hobetu daiteke Euskari buruzko politika endaian? Berba, Paulo, zuzenean. Lehen Letiziak aipatu du, gure ustez Euskararen alorra zeharkakotasunetik ikusi eta landu egin behar da. Euskarak arlo guztiak ukitu behar ditu Hendaian. Ez da bakarrik kulturarekin lotu beharreko afera. Argi da, erabileraren
eremuan bultzada berri bat eman bertzaiola, ze azken batian eta inkesta soziolinguistiko guztiak erraten duten bezala, ongi da ezagutza bultzatzia, baina gaur egun euskarak arnasbideak behar ditu eta hori erabileraren bidez segurtatzen alda soilik. Bada gogoeta bat eta mugimendu bat hasia dena Hendaia mailan euskalgintza eta euskararen inguruan dabiltzan elkarteen mundua saretzeko, federatzeko. Nik uste dut momentua dela herriko etxetik bultzada berri bat emateko lanketa horri. Zergatik ez batzorde extramunicipal baten bidez. Guk gure egitasmoan hori proposatzen genuen eta horren alde eginen dugu lan. Eta azkenik, eta jadanik izenpetua den hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa, Hendaiako herriko etxeak eta Hendaiako hautagai guziek bat egin genuen horrekin eta tresna baliagarria izanen da, bidea argi erakusten baitu, eta erraten digulako hainbat arlotan nola hobetzen aldugun. Nik uste dut ideia nagusiak hor ditugula. Eta ez dakit Zelin zuari zara zuzeneko galderen berri... Ez galderarik, ez komentariorik, ez... Gero, frantsesez ere esan genuen bezala, hor agian bezarete zuzenean zuen ordenagailu telefonoaren aintzinean, baina ez duda, galderak balin badituzue, ez egon zuen zalantzekin, ez egon zuen galderekin, etorri gure gana, igorri mezuak gure hori aldera, eta askotan galderei aski egeski eta simpleki erantzuten aldizuegu, horrela zuen zalantzak kentzeko, edo ez, eta zuentzat erabakia hartzeko argi elduden iganderako. Horra. Ez bada beste galderarik, mi esker entzule eta ikusle guziei, eta mi esker zuen galderei ere bai. Espero dut argitu zaituztegula, eta laster ikusiko garela gure proiektuen eramaiteko igandean garaile ateratzen bagira. Mi esker.